E, Natalia eta Leire ubik sorkuntza liburutegitik gatoz. Eta, bueno, pixkat urduri, baina plazer bat kojako akelarre honetan zoekin, erogatiakin. E, duela bi urte, koaferentz honetan bertan ubikek aurkeztuzun e, zuen itzaldia edo izan duzan en katalogazio moduloarena. Hora indik etzaukan e, opakarik. Gaur bai aurkeztuko dugu opaka, ubikeko opaka, eta aurkeztuko dugu, ba, ubikeko opako hori, edo katalogo horrek opakarako bidean egindako transformazio hori. E, itzaldiari, azpititulo bat ere jarri nahi izan diogu, pezeratik kalera. Izan ere, bueno, esan nahi bikoitza ematen diogu pezerari izan ere, e, pezera guretzat leku fisiko bada, bertan, e, bertan elkartzea ubikeko langile guztiak, Eta esan daiteke katalogoa bertan azitzen dela, elikatzen dela, transformatzen dela, eta, bueno, iri gastronomiko batian gaudenez, esan dezakegu, bertan kozinatzen dela edo sukaldatzen dela, ez da. sanain metaforiko bat ere ematen diogu, ba, barruan elikatzen ari sanazitzen ari zen e, katalogo hori, e, kalera ateratzeko ariketa egiten dugu. Baina e, transformazio horretan, opakera pasatzeko transformazio horretan, e, o, mm, ubiken bildumaren e, ezaugarrien gatik, garapen batzuk egin bihar izan dira, eta beste aldetik, e, nahi izan zen, liburutegi fisikoaren zati bat, opakera ekarri. Eta hemen daukagu kasu eietako bat e, signaturena. E, ubikek zazpi arlo tematiko lantzen ditu, eta arlo tematiko kolore matematea zaio. Ondoren, arlo tematiko hoien barruan dauden edukuki guztiek txaplatan kolore hoi hartuko dute. Kolore hoi bera e, e, erregistroaren, hor ikusten dezute urdinez, opakaren erregistroaren signaturan agertzen da ezta. Urdinez jarrita da ona. Erregistro Erregistroiek pentsamendukoak dira, pentsamenduak kolore urdina dauka eta asignaturak alartzen du. Beste zaugarri bada, hori ikusten dezute eskubialdeko irudian, e, bi urdin kolore daudela bat urdin iluna eta bestia urdin argila. Hoi pixka bada ezberdintzeko, elduen edukiak aurren etatik. Aurrek, aurren koloreak e, kolore argixiago hartzen dute, eta, eta elduenak e, ba, ilu nahua. Bueno, koloretaz gain, ubiken ere ikonoak erabiltzen ditugu, e, informazio gehigarri bat emateko dokumentoi buruz, erabiltzaile bat bai opakaren bidez edo bai liburutegian bertan, dokumentazio horri edo laguntza bila etortzen denean. zehazki ze hiru erabiltzen dire, lauki bat, e, triangeloa eta borobila, ikasi sortu eta gozatu esan aiekin, Opakean ikusten dezute hor lauki gorriz markatua nola biztaratzen diren dokumentu batera iristen zarenean, eta liburutegian bertan e, pegatina baten bidez daude markatuak dokumentu guztiak e, dagokien ikonoekin. Ikasi litzake material teorikoagoa, e, okeran baten diguna zerbait ikasteko, e, teoria mundu hori ezagutzeko sortu triangeluarekin markatuak, ba, da eduki praktikoagoak izango litzateke, zerbait sortzeko, zerbait egiteko balio digutenak edo lagunduko digutenak, eta gozatu, ba, danaz dala nahi eta, eta izaten dira, ba, bideo joko bat adibidez, ba, gozatzeko balio digu, agian ikasteko ere bai, pelikula batek ere ba, gozatu markatu eta jungo da, eta, eta olako desberdintasun bat egiten da. Thank Opakera iristen garenean, ubikeko opakera, e, lehenengo gauza ikusten deguna da bilduman gehitu diren azkeneko amar dokumentuak. Karrusel baten bidez, e, katalogatu ala automatiko kijuten dira saltzen, e, karrusel horretan, eta prozesu tekniko guztia bukatzen zaienean, batxa plata jartzea, dagokien ikonoa jartzea, liburutegian bertan dago iritsi berrien maira e, ateratzen dira dokumentoiek eta ja iritarren esku jartzen dira. Bai, zerrendain, kasualeno dariok aipatu du, e, zerrendak e, biltzen dituztela gu ere orain hasi dira. E, kojak zerrenda publikoak eta pribatuak egiteko aukera ematen du, eta publikoen kasuan e, RS, zerrenda horiek RS sindikazio bidez jarraitu daitezke. hori e, aprobetsatu, zaukera hori aprobetsatu, zein egin genuna izan zen, eskamitekin batea, RSS hori e, pertsonalizatu, tabakalerako webunearekin edo behintzat kanpora atera izateko ez da. Eben adibidez ikusten dugu adibide bat, eta balkalera zuen erakusketa baten inguruan, ubikek bibliografia bat osatu zuen, bibliografia horri e, zerrenda publiko bat egin zitzaion, eta ondoren zerrenda hori e, erakusketa horrek E, gunean zeukan e, gunearekin lotu zitzaion. Modu horretan erakusketak eduki gehigarri bat lortzen du eta aldiberian e, katalogoa kanpora ateratzea lortzen dugu, ezta? Lehen esan dugu, arlo tematikoen gaia, e, ubiken, horren araberan tolatzen dire dokumentuak, baina baita ere opakean beste modu bat E, egiteko aukera daukagun multzokatzeko dokumentu hoiek ba bere beste ezaugarri batzuen arabera. Adibidez, hor dituzueguen gure bildumen zerrenda, horrek e, aukera ematen digu bilaketa asko zerrezagoa egiteko, adibidez. E baldin baditugu 30.000 registro eta ni bilaketa zehatz bat e, nahiko zehatza egin nahi badut, aukera daukat bilduma bildumaioen bidez murrizteko registro kopuru hori. Baldimanago zinemaldiak ba, biltzen ditu adibidez, ba, zinemaldi ezberdinetan sarituak izan diren pelikulak. Oda, ni ja barruan baldimanago mugituko nahi zagian, ba, hor ikusten dugun bezala, zazpireun edo mila registroen artean eta eso geita mar milen artean. Orduan bilaketen emaitzak askoz garbiagoak izango dira. Bai, eh, licentzien filtroa. <laughs> eh, Bueno, eduki bat, e, ubikera eduki bat iristen danian eta copyright baldin bada, ez da arazorik zorik ez da, e, URL-a jarri eta zuzenian opakean ikusgarri gelditzen da. gertatzen da eduki bat copyright baldin bada. Kasu horietan eduki egiten deguna da errepositorian e, grabatu, URL baten bidez erregistrora, fitxaren erregistrora, lotzen dugu, eta zortzireun da berrogeita amasei etiketan, bertan daudela, hor ikusten dezuten bertan daude, lizentzieen zerrenda, kopirait horrek e, filtro moduan lan egiten du e, opakera ateratzeko momentuan. Hau da, eduki hori, kopirait e, dan eduki bat, ubiken, ubikeko pareten barruan edo esparru barruan ikusial izango da, baino ubikeko liburutegitik kanpora e, mezu bat aterako zaigu esanez e, eduki hori kopiorai dela eta mesedez ikusi nahi izan ezkero e, joateko liburutegira. E, analitikak. Analitikak gure bilduman volumen handia suposatzen dute. Eta opaka martxan jarri zenean, ba, konturatu ginen e, bilaketa motorearekin arazo bat zegola analitikak ez duten ez e, iten propio bat e, jatorrizko fitxaren itemarekin lotzen direlako, bilaketa motoreak ez zitun e, bere izten, ez zitun aurkitzen. Orduan, zugiten bazenun, zenu, bilaketa bat analitika zen izen buru bateagatik e, agertzen zitaizun jatorrizko fitxa. E, erabiltza jentzako nahiko nasgarria naskar, izan daiteke hori. Aber, ni bilatu dut horrez notaka unero adibidez, Fuegon Kastilla eta gertzen zait Baldelomar zergatik. Osea, ze pasatzen da hemen, zerbait ez da bilondo. Orduan, garapen bat eskatu zen, ba hori saiesteko nola bait. Horain, e, Fuegon Kastilla bilatzen badegu, ikusten dugun bezala bigarren irudian, lortu dugu analitika horiek ja registroak, e, geitazko irregistroak izatea bilaketa motorean eta zuzenean jasotzen dugun emaitza da bilatzen ari ginena. E, garapena o komunidadera hilo da, eta ja behar badezute interesatzen bazaizue, ba denen esku dago. E, Lena ipatu duguk, bideoak e, e, estekatzen direnean, e, orain kojak guk implantatu dugun kojaren azkeneko bertsioarekin automatikoki Youtubetik etik datozen bideoak estekatzen ditugunean gure, gure registro batean, automatikoki surgatu iten ditu eta fitxan bertan ikusi daitezke. YouTube bai erabiltzen dugu bastante, ba, adibidez, bideojokoen trailerrak jartzeko, adibide bat jartzeagatik, holako e, olako enpresak asko erabiltzen dutelako YouTube eta erresa horkitu daitezke. Baina e, guk ere lan asko dugu ikusentzunezkoekin adibidez ba, sortzaile batek e, egindako laburmetrai bat aurkitzeko arazoak izaten dira normalean YouTubeen. Normalean nolako edukiak bimeon asko zerresago topatzen dira eta normalean ere bai denbora gehiagoz edo egonkortasun handiagoarekin mantentzen dira. Hor, ordun oso interesgarria iruditzen zitzaigun kojak egindako garapen hori bideoak zurgatzeko eta ubiken eskatu dana izan da, edo egin da naia, da bimeo ere gehitzea aukera hoien artean eta orduan orain ja zuzenean bimeoko bideoak ere, Youtubekoak bezala, surgatzen dire eta zuzenean ikusten dire fitxan. Hau ere komunidadearekin partekatu da. Beste mugatxiki bat topatu genuen kojako bueno, autoritatea gordetzeko moduarekin, Eta izan zen, izen buru uniformeak etzirela gordetzen beste autoritateak bezala. Behin gordeta, ezin zien klikatu, e, or, izen horren menpe zer zegoen ikusteko. E, garapen bat eskatu da, eta or, orain bai ikusi daiteke, eta horrek hori erabiltzen dugu bat, batez ere, ba, izen buru berdinaren menpe dauden sagak, seriak eta olako dokumentuak nolabait e, lotuagoak geratzeko. Orain hor klikatu ezkero izen buru uniformean, ba, saga osoaren izenburuak ateratzen zaizkigu. Bale, eta lagur-lagur, labur, etorkizunera begira nola ikusten dugu koja, ez da? Datozen urteetan, e, bueno, 2000 emezortzea hau narketa urte bat izan da, nola ikusi da, e, datozen urteetarako koja, orduan aurra ikusten dugu, e, bi urte ez behin e, bertsio aldaketa egitea, azken amasei puntu bosta izan duzan, 2000 amazazpi hasieran e, jarri genuna, eta bestalde ba komunitatearekin bainai dugu lanean jarraitu eta egiten ditugun garapenak partekatzen jarraitu, ezta. E, aurten egindako garapenetatik lau igo ditugu komunitadera, e, Nataliak aipatu ditun bi hoiek eta beste bi gehiago, e, bestalde ubikek e, garrantzi garrantzi ematen dio euskerari eta eta beraz e, bertzio aldaketa bakoitzarekin testuak ere euskaratzen dira bai intraneteko testuak, bai opakeko testuak, eta hori da, etorgizunera begira, e, garapen berriak egin eta komunidadearekin partekatzeko asmoi. Eta azken hausnarketa bat edo azken ideia bat, e, 2000 amazazpio e, azertzen ibiligea, katalogoak nola hartun linken dopen data edo web semantikoaren bidea, Beraz, erabaki dugu, 2008 aurrera e, katalogan zaizkigun pertsona autoridade guztien zero gehita etiketan, biaf eta wikidataren lotura gehitzia, modu hortara lortuko genuke e, batetik, e, datu bibliografikoak eta wikidatarekin ez bibliografikoak ez da. Besteri gabe, gure pezera kalean da. Gombidatuta zaudeten nahi dezutenean fisikoan, pertsonean, etortzera, ezagutzera. Ezkerrik asko aguantatzea gatiko dauetan, hemen, adi-adi, eta besterik gabe, ba. leireta Natalia Gea, edo zen galdera, zen zalantza, agian argituko da orain maien inguruan, da bestela zuzenean guri datzi, harrapatu pasilloan, edo behar dezutena. Mila askar. esker. Ezkerrik asko.